Zubietako tirolinako bideo bat egingo dizuegu. Gu, Mare, Mari, Libe eta Juri gara. Gipuzkoan dagoen herri txiki bat da, Donostia eta Usurbilen zatiak dauzka. Gu hemen ibiltzea lasai, jolasten eta tirolinari gauza bat faltarren gu berdin erabiltzen dugu. Tirolina 2020an eraiki zuten gutxi gora bera, eta eraiki eta gero ordu erdiko kolak egoten ziren tirolinan ibiltzeko. Parketik nahiko urrun dago, eta gu hor hitz egiten eta zintzilikatzen ibiltzen gara. Errebote plazak eta elizak inguratzen dute tirolina. Eta errebote partiduak tirolinatik ikusten dute. Agur!